baino gehiago daramagu espazio honetan lanean eta oso pozik gaude azkenean gure jendeari ateak ireki ahal izango dizkiogulako. La Rosa auzoko kolektiboek espazioak izateko zuten beharretik jaio zen. Kolektibo hauek antolakuntza indartzeko tresna moduan erabili zezaten. Lo auzo hutsa izatera kondenatzen gaituzten eta porrotaren sentimendua ezartzen diguten indarren aurrean, itxaropenez beteriko ideia bat aldarrikatzen dugu. Komunitatean bizi ahal izateko auzo borrokalari bat eraikitzea. La Rosatik aisialdi herrikoi eta sortzaile baten alde lan egingo dugu. Kapitalismoaren kontsumo dinamiketatik urrun. Gure proiektua tradizio historiko baten barruan txertatzen da. Bai Iruñan, bai Euskal Herrian, baita beste lurralde batzuetan ere. Langile klaseak bere antolakuntza eta sozializazio politiko eta kulturala aurrera eramateko sortutako gaztetxeen, mugimendu sozialen eta herri mugimenduen zentro sozial autogestionatuen tradizioa. Espazio hau denboran egonkorra eta egungo zen, etorkizuneko belaunaldientzat iraunkorra izateko helburuarekin sortzen eta eraikitzen dugu. Eskerrik asko aurten antolatutako auzolan bozketa, tailer, bazkari, mus txapelketan eta oraindik geratzen diren ekintza guztietan parte hartzera animatzen zareten guztioi. Espazio hau gaur irekitzen da, eta honekin batera aukera bat. Hemen egongo gara, jarduera kultural, politiko eta kirolaren bitartez, Arrosadiako eta Iruñeko herri zein auzo mugimendua indartzen. Gonbidatuak zaudete denak proiektu honetan parte hartu eta sustatzera. Gora La Rosa, gora auzo langilea eta gora Arrosadia.